Ni webgune hau egin dut naturari buruz, nik ikastolan nire irakaslea, tutorea klasean ematen zizkidan eta erakusten zizkigun gauz desberdinak jarri naiz ikasturte osoan zehar eta azkenean bloga sortu egin dut atomei buruz eta naturari buruzko gauz askoengandik. Gero, prozesua azkenean finean izan da zaila bakarrik egin dudalako eta ez da berdina taldeka egitea eta jende askoren iritzia eta prozesua jakitea edo zu bakarrik egitea, baina azkenean uste dut lan ona egin dudala eta gero ere esperientzia oso on bat izan da egunero egiten duelako pixka bat eta azkenean informazio asko berria jakin egin dut. Webgune hau eginez ikasi egin dudana da natura oso handia dela eta beti dagoela zerbait berria ez dakizuna eta dena daukala arrazoi bat naturarengandik eta beti ikasi alduzula zerbait berria.